baten amaiera dau, azoran 28 hasiera eman genion prozesuaren fasea, eta orain beste baten sartzen dira, erabakiarena. Elkarrekin dinamikarik berdin zaio baiezkoak zein ezezkoak irabaztea. Gure helburua parte hartzea baita. Ahalik eta pertsona gehienak parte hartzea. Gure esku dago, arlo ezberdinetatik galderaren baiezkoen eta ezezkoen inguruan eragile desberdinek duten argudioak plazaratuko ditugu. Eta aldi berean baita hitzaldiak eta elkarrizketa irekiak sustatuko ditugu. Parte hartzea demokrazia sakontzen ari gara. Eta demokrazian sakontzeak ez du eta ezin du gizartea zatitu. Kontrakoa, elkartu egiten du. Honela bada, dei bat egiten diogu goierritarrei parte hartzera. Ikusle izatetik, protagonista izatera, jauzea egitera. Batetik, galdera erabakitzeko Goierriko gizartearen erradiografia fidela izango zen batzordea osatu genuen. 27 pertsona, ahalik eta parte hartzerik anitzena nahi genuelako. Herritarrak dira nork. Haiek dira erabakitze eskubidearekin ahaldunduta daudenak. Galdera argia behar da. Bai ala ez erantzuna eskatuko duena. Nahi duzu Euskal Estatu burujabe bateko herritarra izan? Orain, erabakiaren garaia da.